Erosi dugu berroi replika, perretxikoenak, berroi perretxiko espezie, eta, bueno, usapia, eta gaur gurean etorri da Unai Fernandez Agirre, bea da Arantzadiko kide, mikologia sailekoa da bea, eta orduan, onjuen mundu honetan, espezialistia. Gero Iberiar Peninsulako, nola da, mikologia elkarteko kide. Orduan, beak egun dozku gaur itzaldixa. Orduan, zuri egiten, eskerrik asko. Arratsaldean, eskerrik asko, tortzagatik guztiei. Eta, espero ditxapa asko esartzea. Eta, nire asmo izango da pixka bat Oinjoen erreinu ezagutzea, nolakoa den, oso erreinu oso zabala eta oso ondia da. Gero, pixka esplikatuko zer den ondjo bat, ze izaki bizi duen mota dien, zer dikatzeko modua dazkaten, nun bizi dien gure lurraldean, nun aurkitu ditzazkegu, eta gero, ze espezie mota dazkagun, eta ditugu gure departamentuak ditun lan diferentiak ere esplikatuko ditut, eta gero berritasun batzuk eta gero azkenekoz bukatzeko perretxiko jangarri eta toxikoen inguruan ere pixkat esplikatuko zentzu ditugun ere, eta eskerrik asko. Eta bestaldetik eskerrak eman ere Natur Eskolai, gonbidapen honen aldikan, eta erakusketa, gutxitan ikusten erakusketa bat dela eta eharra, oso polita, así que hori garen aldikan, eta emango jogu hasira. Batakit zuetako asko da izagutzen ez duten ondjoen inguruan, edo badakizuten zer diren ondjoak edo ez. Pixka askola azkarre esplikatzeko, modu azkar batean. Ondjoa izaki bizitun bada, ez dena ez da animalia, ez da bakterioak, ez da landare bat azteko. Erreinu propioak atez, izaki bizitun propioa ditako. Behain gorputza, zelula luze batez osatuta dago, eta zelula horren izena normalian izendatuta IFA ditzen da. Zelula luze batzu dira, tutu forma batekin, eta IFEZ izagutzen da. Eta gero, zelula IFA multzo horrei mizelio esaten zaio. IFA guzti juntatzen denean mizelio. Eta normalian, 3-6 mikran egutzen dute, ez dira ezta milimetro batea iristen, orduan ja mikroskopioz ikusi berdugu bere ondjoen gorputza. Behiru iztaz ezin dugu ikusi, esan duten bezala, mikroskopioz. Badaude beste egitura batzuk naturan IFA handiagoak sortzen dituzte naturan IFA handiagoak, eta badaude momentu batzutan naturan ikusi daitezken egitura. Eta dira gizaki heterotrofoak. Gizaki heterotrofoak esan nahi du, diela gu bezalaxe. Preparatu behar dute edo preparatu behar dute behin elikagaia. Gero kontsumitzeko eta batez ere materia organikoa. Animalia bezala. Behar dute hori, landariak adibidez argia hori duten bezala, hauek heterotrofoa dira gu bezalaxe. Antzekotasun gehiago dakate gugan, landarekin baino, orduan karbono organikoa, eta, esan duten bezala, mizelioa IFA guzti horien multzoa, eta, modu askotan ikusi, naturan, batez ere, enborrak atxatzen baldin baitugu, batzuen ikusten dira IFA horiek, IFA lodiago batzuk, errizomorfoa ditzen direnak, eta gero, esaten dizuet, zaila izaten da askotan ikustea, ikusi daitezke, eta gau batzutan laborategia. Plaketan kultibatuaz eta ikusten dira, horako ditu. Eta gero, esan duten bezala, antzagi bakate animaliekin, eta, ondjoen aintzindarienetakoa, flagelon ofistokontikoa esaten zaio. Flageloa eduki, flageloa zekan, aintzindari honek flageloak zituzten isatx moduko bateko zelulak
eukitzen zituzten aitzindariok. Orduan, horietatik etortzen dira ondjuak, gero bai sakabanatu dintzirela evoluzioan, milaka eta milaka urtez, eta esango genezake, espermatozoide baten antza zeukaten zelula mota batzuk dira. Hori da, histokontikoa esan nahi, bai isatxa baten modukoa, espermatozoiden moduko zelulak zauzkaten aintzindaririk. Hau jarri eta argazki hau jarri ikusteko, esperma bat ez ere zango batzen zela, isatxa batekin, eta gero evoluzioak indietena da, milaka urte ez da gero, pixka sakabanatu eta beste zelula mota batean bilakatu. Bino horregatik ere antza gehiago dakate guban, landare edo beste organismoekin konparatzen baten badu, guregan zera gehiago antzekotasun gehiago. Eta hau da biologian ikasten den berez bost erreinu hauek, nahiz eta gaur egun gehiotan sakabanatzen nahi den, eta izuk ikusteko ondjuak egongo ziren, hemen histokontikos egongo ziren hemen, animaliak ere hemen daude, eta gero ikusteko landariak hemen dauden, bakterioak, eta gero beste montatzen hemen ikusteko, ze antzekotasuna dakatena. Eta fungi erreinuan, horrela sakabanatzen da erreinua. Dakagu lehenengotako organismo batzuk edo diela aitzindarienak esatetena, plaperodunak, mikotoak dira, bezalbezio mikotoak, eta fruitu gorputzak ez dutene garatzen, hauek asko ikusten dira fruta usteletan eta gero beste animali batzuen aparatu digestiboetan tolare topatzen dira holako ondjuak. Normalian zelula xiplegoak edukitzen dituzte talde honek, eta ni zelulak, ez dute garatzen fruitu gorputz oso komplexuak, nahiko xipleak edukitzen dituzte zelula eta bere ugaltzeko aparatu dira. Gero dakagu beste talde nahiko garrantzitsuenetako bat glomeromikotoak, horiek ez dute desarrollatzen horreako fruitu gorputzak, perretxiko mota dituztenak, baina txinplegoa dienak eta batez ere ekologian oso garrantzitsua den talde bat da. Normalean 80% zuhaitzekin bizi da, zuhaitzekin elkartzen da eta behiekin noten da bizitzen, 80%. Nahiz eta oso zailaren ikusten, zertzen dira ikusi, oso garrantzitsua, ekologian alde. Eta beste bi talde garrantzitsuak ebai, baina fruitu gorputza garatzen dutenak ikusten dituzte, asko mikota eta basido mikota. Eta hauei bai, perretxiko komplexuak garatzen dituzte gogatzeko. Baita, ugalketa sexuala eta sexuala eukitzen dute. Eta, gero ikusiko dago pixkat nola izaten den prozesu hori, perretxikoa garatzeko prozesu hori. Eta, garrantzitsua dira, baina, ikusten dugu osotasunean fungi erreinua, da minoria bat, nahiz eta ekologia aldetik ere oso garrantzen dira dakaten, eta batez ere, horietako asko landarekin bizelako, landarekin elkartzen delako simbiosia, jakiteko, ikusteko adibizio. Hemen pixkat, mikologian historian murgiltzeko pixkat jarri ditut, erreferente batzuk, hemen faltako zen Frantziako beste mikologo garrantzitsuenetako bat, ez dutena jarri, baina, gara editakoa berresadora nantzekoa, eta jarri ditutena eta bai garrantzitsuenetakoa, eta bai behaien esker gaur egun arte iztegu informazio batez ere perretxikoen morfologia eta perretxikoen familian inguruan beraiengatik iritsi zaigu informazio, batez ere Person eta Fries. Person izan duzen Alemanian bizi zen, eta Person izan duzen lehenengo ondjoen sistematika 70 ondjo talde sistematika deskribatu zuen lehenengo lanetako bat garai hauen bitartean, eta bai beak
jarraituzun lineon lan, influenziatu zen lineon lan horietan. Lineo izan duzen, sistematika taxonomikoan referentena batez ere organismoak klasifikatzeko, ez? Orduan, berak bere lana hildo horiekin, onddoak hasi zen klasifikatzen. Ze lineok esaten zuen, perretxikoak bendikan, zirela organismo batzuk gutxi ezagutzen zirenak landarekin konparatuz, eta orduan, nasketa izugarria zaudela familien artean, eta orduan, bai publikatu zitula familia ohikoenak, perretxiko familia ohikoenak, eta gero personek inzituen pixka gehiago gara. Eta gero etorri zen Fries. Fries da Suizan jaio zen, eta 12 urte zituela, 300 onddo espezie, kapazatzen 300 onddo espezie identifikatzen behar, 14 urtekin. Eta doktoretza izun Suizialdean, eta espezializatu zen onddoetan. Eta 2000 onddo inguru espezie deskribatu zituen. Izan duzen gehien bat mikologia klasikoa eta mikologia modernua uztartu zituen mikologetako izan duzen behar. Eta batez ere mikroskopioan teknika bere gatikan iritsi da gaur egun, eta batez ere esporen kolorea eta espezie dazkaten koloreak behar deskribatu zituen lehenengo batez. Eta horrekin, institun familien klasifikazio garrantzilunetako batzuk, eta behar ere aportazio oso handia institun mikologia. Gero gau, telesforo da Arantzadi, Arantzadi elkartea batez ere bere omenez, izan da duzuen, eta zela bergarako antropologo bat, eta behar ere bai monografia batzuk intzituen mikologien inguruan marrazki batzuk intzituen, batez ere Gibel Urdina, perretxiko ohikoen, gure ingurutako perretxiko ohikoen monografia batzuk marraztu zituen, batez ere Gibel Urdina, eta Hiltzai Berdea, eta horrelako perretxiko batzuk inguruan, hor ere liburu nahiko ona. Eta azkagu, Bresaola nahiko mikologo ona batez ere Italiara, Italiako zona. Eta gero onddoa eta perretxikoa gauza bera den, beti galdera berdin egiten da, ez da gauza bera, beti onddoa deitzen zaio boletus edulisei, edo onddo beltzai, eta beti boletusei deitzen da zaio onddoa, ez da horrela. Onddoa berez da izaki biziduna, ikusten dezutenez, onddoa da hau. Beti dagoela lurrazpian, lehenengo zentimetruan, lehenengo musakapa horretan, eta, gero ugaltzeko, esan duten bezala, perretxiko garatu behar. Orduan, ikusteko landareak bezala, landarea kostoak eta lorea izan duten bezala, perretxikoa, onddoaren lorea izango zen perretxikoa, ikusteko, berditasun hori, diferentzia hori, landarea dazka loreak eta onddoak dazka perretxiko mota asko guain ikusko dugu. Eta, lehen esan duten bezala, garatzeko, fruitu gorputza hori edo ugaltzeko, ikusten zuten ze egitura motak, gero berandu jarriko azalduko ditutenak ikusiko ditugu. Eta, prozesua batez ere izaten da, klimatologia honetu behar dute, espezie bakoitzentzako, eta batez ere ezagutzen dela ugalketa sexuala, behar dutela bi espora, hauek garatzen dira esporen bitartez, ez aziren bitartez landaria bezala, eta kompatibleak izaten duten bi espora horiek. Hormona batzun bitartez eta komponente kimiko batzun bitartez elkartu duten dira, garatu duten dira, lehenengo mizelioa sortzen da, lehenengo izaki bizidun hori, gorputz hori, lehenengo gorputz vegetatiboa onddoa, eta elkartzen denean, bigarren mizelio lodiago bat garatzen da, eta perretxiko elektronia sortzen dira, ikusteko, Hoi, kasu bat da, basidiomicoton filuneko prozesua da, eta hau asko mikota, dela kaso moduko bat, nahiko antzekoa dira prozesua, hauek batzutan pixka komplikatuagoa edukitzen ditu prozesua. Eta hau jarri dut ikusteko el famoso de corro de brujas, esaten dena. Horrek badaka bere arrazoia.
arrazoi badaka. Eta zein da bere arrazoia, batez ere onddoak dagoen lurrazpian, eta ze onddoa batez ere urte guztian dago bizirik lurrazpian, ez da hiltzen dela eta hor dago bizirik urte osoan. Eta orduan, arrazoia da, espora bat erori denean hemen, germinatzen hasten da, eta nola onddoa ez den xixare bat bezala, onddoa da sare erraldoi bat bezala, juten da sakabanatzen sare modu batean. Geroz eta gehiago sakabanatu, geroz eta gehiago lur gehiago kolorizatu aldezake. Hori da bere estrategia bat, bere gehiago eta iristeko eta jateko. Orduan, zeatik ateratzen da korro hori? Da, mizelioan punta aktiboak egoten dira ertz hauetan. Mizelioak aktibatzen ditu ertz guzti horiek, eta orduan fruitu gorputza garatzen du ertz aktibo horietatik, eta orduan perretxikoa ateratzen da zirkulo forma horrekin. Horretik handa el famoso correo de brujas, ze puntu aktiboak dira mizelioan ertza guztiak. Jakiteko. Eta hortik estrategia moduan eremu gehiago kolonizatu dezake, batez ere espora urrutigo bota dezakelako. Eta morfologian aldetik hemen jarri ditut batzuk ikusteko, beti ezagunena oina eta txapela dazkaten espeziak dielako, perretxikoak, perretxikoak mota askotakoa dazkagu. Ikusten zute, hau kaso formakoa, kupuliformea esaten zaiona, hau klasikoa ez, agarikoidea, ikusten zute hoi dela, izango batzen nintzukurukoa, bide da erresupinatua. Hoi da, hemendik garatzen du espora, ez du behar txapel bat sortzea ez da kaso bat, behar hoi garatzen du. Hemen ikusten zute gelatina forma bateko onddo saprofito bat hor enborran bizitzen, eta hemen botatzen du behar ere espora. Eta hemen arrautz motoretako, eta hemen hauek dira kamara txiki bat du bezala. Eta hor dakate gleba modukoa, eta hor dakate kamara horiek esporakin. Eta hor ikusten zute, ematen dula koral bat ez. Fusiforme hori klabaroide moduko bat, eta esporak ere behien pareta guztik. Eta bi hauek jarri dituz, ikusteko morfologia hauek bai eduki dutela evoluzio bat. Eta normalean, gaur egun ikusi da, morfologia aitzindaretakoak, zaharrenetakoak diela erresupinatuak. Seguruna, evidentzia daude eta esaten dute, orain dela milaka eta milaka urte, onddo guztiak, gehienak erresupinatuak zirela. Eta batez ere, mizelioak ere lurretik kanpo egoten zirela, eta begiruztaz posible zirela topatu, baina gero teknika evolutibo baten gatikan, lurrazpira sartu zela. Hori da, suposizio edo esaten dutena. Eta zaharrena, ikusi dutena morfologia mota da erresupinatua. Dela xinplea, eta imenioa esango genukena, espora botatzen dut tokia da. Eta berrienetakoa, evoluzioan, da trufa modukoa. Hau da, azkenetako morfologia. Ikusi dena berrienetakoa dagoa. Eta hori, normalian, badaka arrazoi bat. Normalian ez dute horako egiturak, ezetasuna gehiago mantentzen dutela barruan, espora garatzeko, eta orduan, kolonizatu dute ere bai, eremule horraguak eta horako ekosistema. Praktikan, badaka bere akazentu da. Eta hemen jarriak bi adibide. Jarri ditut, asko mikota, esaten zaion filuna edo onddo mota taldeari, eta basio mikota. Diferentatzeko, ez sartuko hortan, bila ikusteko. Hauek espora zorro batian garatzen dituzte, hor ikusten dute zorroa, espora hor barruan, eta honek, justo ez jarri espora garatzen duen zelula, baina hori dazkat zistidio moduko zelulak, gero espora beste mota batua daka, baina adar batzutatik gatatzen dute. Normalen, txapela eta oina dakaten onddoak adar batzutatik garatzen dituzte espora. Horien kasuan ez, zorro batetik.
Eta bueno, ikusteko, hau oso txikia, hau dago bizitzen pinu baten erresina batean, bale? Pinu baten eta dago deskonposatzen, da, bueno, eriustaz da ikusten, eta hau da, inozide bat, ikusten dena neko eskuertaina, eta bueno, ikusteko. Bueno, eta zenbat gutxo ezagutzen ditu, ezagutzen dira munduan? Bueno, gaur egun, gutxo gara bera, 140.000 espezie dauden deskribatuak. Eta, bueno, estimatzen da, 3 edo 1,5 milioi espezie egon daitezkela, don ikusteko. Da, reinu eta mundu bat oso ondila. Eta gaur egun, bueno, handikan hor gaudena ikertzen, baina asko falta, aran asko falta mundu ontzara, handikan ezagutzeko eta jakiteko biodibertsitatea dela egiten, ekosistema konkretuetan. Baina, bueno, lana egiten, baina, uneko 10 bakarrikan ezagutzen da. Eta, karo, ja ez baldin badugu kontatzen badugu ontxon txikiak, pentsatu zen bat, egon daitezke, ondia zaparte. Hemen jarrituta adibide batzuk, bidela espezie deskribatuak beak, ikusteko, ze txikia dien, eta, ze ezagutza hendikan, komplikatu da, zaude. Eta, hau da landare exotiko baten gainean, handikan deskribatzeko dagona. Hau goroldio baten, engor txiki baten goroldioa deskonposatzen, topatu genuen, Añarben, errenteri. Hoi Portugaleko, izeien enborra zalan, topotako txiki bat. Eta hoi da, parasito bat ere goroldio batena, oso txikia. 0,5 milimetro edo la, ikusteko, handikan, lana dagoela, eta Euskal Herrian zenbat espezie ezagutzen dira, Arantzadi, dela, nire kide batek, mikologo batek, dela gutxi, pasaren urtean ateratzen Euskal Herriko katalogua, ofiziala, eta, bai, ja deskribatu eta aurkeztu zitula, Arantzadin, eta katalogo horretan 5.600 espezie desberdin aurkitzen diela. Eta gai guz azkagura digitalizatuak, 54.000 uste argazkiekin, datu zientifikoekin, fitxakin, eta hori gaina eskuragarriak ez dute Arantzadin ekologia apartaduan. Eta, hoi Arantzadin, 5.600 espezie, igual gaizkesatea, eta Gipuzkoan 3.500 Eta, estimatzen da, Euskal Herrian, $25.000 espezie gotia, gutxi gora, eta gaizeratzen miliona. Eta ikusteko, ontxo mikromizeto esaten da txikia esan duten bezala, $80 handikan ezagutzeko, falta zeguna, eta bestia, makromizeto gondia, uneko $10, gutxi gora. Nola egiten dugu lan, mikologoek, pasatzen dugu askotan, ordu asko, toki batean muitu gabe, gauz espezie asko dauden eta gauz asko daudenean, eta penas ez gara muitzen askotan. Eta, mendira juten geha, habitat konkretua batea, epoka on batean, eta, epoka bakoitza dazka bere espezie konkretuak ere. Eta, ikustezu, kamera makroekin, objetibo makroekin, atetzugu argazki makro bat, espeziana, biltzen dugu, eta kaja ez geha juten, normala ez geha juten xestuakin. Segun, batzuta mai ez, perretxuko ondia dauden entzat, eramategu xestuakin. Normalen, kaja, herramienta kaja batzutan biltzen dugu, espezie bakoitza ez nasteko eta ez hausteko ere bat. Hora egiten dugu lan, eta ez da jarri, laborate zen gara, eta dena, materiala guztia bildu, lehortu, eta gero fitxa zientifikatea, eta lehortu zen dugu materiala, ontsuak ondo lehortu berdea, beste landareak baita ere, akaro daudelako ere bai, eta materiala estropatzen da, eta ondo mantentzeko urtez urte, eta baita ere beste ontsuak ez izorratzeko material hori da, kongelatu eta lehortu zen dugu. Eta mikotekan kontuetzen dugu, bale? Eta mundu mailan nun aurkitu daitezke onddoak, normalean ekosistema guztietan. Naiz eta, ezik eremu oso urtsuetan edo gazietan, zain gustatzen ura asko ez dara, dira oso selektiboak. Ura baino neurrian, ez asko. Horren, jarri dut eredu batzuk. Antarktidan, adibidez, espezie asko daude, baino beste ozio mota batzuk.
ontxo likenizatuak, adibidez, asko daude. Basamortuan ontxo likenizatu ere asko daude, oso estremistaria eta klima estremuak asko gustatzen zaizkie. Tundran adibidez, pobrea den ekosistema bat ere eta oso hotza, bertako landarekin ere aurkitzen dira. Oianean adibidez, Oianean dagoen kompetentzia horrekin, organismoen artean, badaude ontxo dexente, normalean beti, eremu txiki askotan hor behen artean eta dunetan, da beste ekosistema bat, nahiko gaur egun babestua dagoena Europa mailan, eta gero baso, ipareko basoak edo mendigaretako basoak eta pinudia, izeiak, pagadiak eta gero beste azkenik balarreak, dela beste ekosistema ere nahiko gaur egun nahiko babestua dagoena eta arriskuan dakaguna, habitatoi eta bertako ontxoak ere. Bueno, bestaldetik, zertaz elikatzen dira edo ze teknikaz elikatzeko ditu. Normalian, organismo materia organikoa, esan duten bezala den, materia organikoa eskuratu behar dute, eta normalian hidrogeno, oxigeno, potasio eta horako elikagaiak, komponentea bila biltzen dira, batez ere karbonoa, eta hiru teknika dazkate. Hiru modu daude. Ontxo mikorrizak, ontxo saprotrofoak eta parasitoak. Nahiz eta saprotrofoa gaur egun ikusi da dazkatela bi teknika, bi kapazitate. Batzutan behin edutanean aldute bizidun bat bizkarroitu eta behaien ikusten dute ez, egoten dira bizidun horren barruan urtez edo denbora. Orduan behaien beharren arabera gauten dira denbora. Orduan saprotrofoan modu hori espezie askokin gaur egun hemendik ez dakigu asko. Espezie asko izaten zaio diela deskonposatzaile saprofitoa minimo. Hondik ez dago oso argi, bale? Dago bestaldetik parasitoak, bale? Ontxo mikorrizak teknika hau batez ere elikagaiak eskuratzeko da teknika garrantzitsuenetako bat. Batez ere gure planetan, eta batez ere eguneko landare maskularretatik eguneko 85 eta 85 ontxoekin bizi da. Ontxoekin dago bizitzen harremanetan. Eta, ze elikagai egoten dira bilatzen, egoten dira karbohidratuak azukren moduan eta ura, bale? Egoten dira sustraien azkeneko eremutan, kokatuak, eta beti esaten zen, landaria sustraia dazkatela eta gero gaur egun geroz eta aigea ikusten sustraiak ez dira, eta gero gehien badela mikorrizazio bat, diela IFAK, sustraietan daudenak. Orduan, ez dira sustraia, dira IFAK oso luziak, bale? Sustraia badakate, puntu bat daño, baina gehiena dira ondjoak behaiekin harremanetan, bale? Orduan, ikusi gare lehenengo mikorrizazioak egonikoan, aurkitu dira fosil batzuk eta lareun da 10 milioi urte, ella mikorrizatzen espezie batzuk topatu izan du dira fosil batzutan, eta asko ziren endomikorizak, ikusiko dugu laurreako, bale? Eta, da tekniko bat oso garrantzitsua. Eta gaur egun nahi diatatzen, ikerketa nahiko garrantzitsuak eta beste evoluzio batekin, eta, ikusten nahi diatzea garrantzia dakaten, bale? Oain dela espaldi, zeren gunak. Eta, ontxo mikorrizak hiru modua dazkate sustraia kolonizatzeko eta sustraia metitzeko. Alde batetik handakau endomikorrizak lehen osan duten bezala uniko 90 direla espezie asko ez ditugunak ikusten, batez ere landare pila batekin bizi direnak batez ere nekazaritzan, hor daude espezie asko, horretako landarekin bizitzen, eta ikusten zute, hau da sustraia, landaren sustraia, eta hori da ontxo gorputza, bale? Ikusten zute endomikorrizak nola sartzen diren
sartzen den endo sartzen den sustraia. Kasuan, beste kasuan, daude beste kolonizatze, beste penetrazio mota batzuk, dela orkidioidesen motetakoak orkideak landarekin bizi den asoziaturik eta sartzen dira zelula bertan, barruan, zelulako, dute espera modu batean, kolonizatzen dute hifak, eta gero, erika eta txillarra eta horako landare batzukin ere beste teknika batzuk, nahiko antzekoak diena, beste teknika batzuk ere ezagutzen dira, mikorrizazio teknikak. Eta ondjo makromizetuekin, edo hau ezagutzen duena perretxikoak eta normalean dira ektomikorrizazio. Eta sustraiak ez ditu penetratzen. Egiten dituna da estaldu. Eta kanpoan mantentzen dira, bakarrikan, bale? Ikusten dute hor basuak dira, gehiena, basutako espeziasko. Ikusteko mikorrizazioak ere garrantzia. Hau da argazki mikroargazki batzuk, ikusteko. Hiru mota diferentziak. IFA, ondjoa, nola sartzen den sustraian eta nola mantentzen den bertan da ikusteko. Hiru motak, endomikorrizanak, eta hau edia ektomikorrizak. Eta hau jarri eta azkeneko, Kiev, Inglaterrako unibertsitate batean, badago mikologa bat, Laura Martinez, eta bere taldeakin aidea lan nahiko ona egiten, batez ere mikorrizazioen inguruan. Eta hauek, aidea egin duztena da ikertu komunidade eremu bateko, baso eremu bateko komunidade fonkoa nolakoa, eta batez ere sustrai egin dute lan. Ez dute frutu gorputz egin lan, egin dute sustrai egin. Sustraiak atea, eta ikusi nola den mikorrizazioa. Eta hau adibidez da argazki bat, egitazko argazki bat, lupa batekin ateata, milimetro batekin, eta ikusteko sustraia, eta hau kaputxa hori, zorro hori da mikorrizazioa da, ondjoa nola estaltzen dion sustraia. Eta da laktarius bat, bale? Hau, da ondjo hori, justua. Eta ikusteko nola bizi den, nola den lurrazkean ikusi ezin dugunean, zen egiturazkaten, eta trufa batena. Ikusten dute ifak nola sartzen zaizkion sustraia. Justo bukera. Hau beste adibide bat, hau ondjo boletu zuen izena, ondjo zubiana jarri dut, eredu bat. Ikusten dute hau da sustraia, eta zorro solo dira, lodi, eta nola daun berekin bizitzen. Eta, garrantzen diagaz, zuhaitzak izango zuten ura lortu, ez da antibiotikoikan lortu, ez da bere zuhaitz gazteekin komunikazio bat izan. Ondjo hauek ez baldin ondjoei gabe, horrelako komunikazioak eta elikagaien eskura elikagaia lorpen hori, zingo litzatuko zen. Hau, ikusteko. Ze konturatu dira hauek ere? Konturatu dira, ikusten zute bi diferentziak, hemen hori ikusko zutela, bi diferentziak. Konturatu dira, nitrogeno askoko ekosistemetan, mikorrizazioa apenas ez ere ikusten da. Ikusten zute. Eta karbonoa orekan dagoen baso batean, nitrogenoa gutxiko eremu batean, ikusten da mikorrizazioa oso ondo juten dela eta espezie konkretuak ondo garatzen dira eta errizomorfoa garatzen dituztela, aholako egiturak eta kapazak diela area gehiago kolonizatzen. Kosa que beste aldian, ikusten pobreagoa da, ez da ikusten, hain garbi mikorrizazioa. Nitrogeno askoko ekosistemak nahiko problematikoa dira ondjoentzako. Ikusten nahi dira nitrogenoa dela pixka problematikoa. Komunidade fungikoak jeitsi duna, biodibertsitatea bai, gutxio aurkitzen da horako ere mutan. Kasu honetan ez, gehiago mantentzen da, eta dibertsitatea bai, handia gotzen da. Nire azkeneko gaur egungo emaitza batzuk. Hauen emaitzak oso da. Pixkat hola orokorrean, komunidade batean, hauek urte askotan induzte lan hauek, ikerketa hauek, eta pixkat zelkatzen da horrela. Horrelako makromizetuak, 1,72
€122 dauka garrantzia ekosistema hauetan, edo mikrorezazio hauetan, gero, beste mota batutako 21 krostuloideak edo olako ointuak 121, trufak 11, eta gero, ikusi ezin ditugun beste espeziatzuk 107. Ikusteko, baka, dibertsia dira. Eta hemen jarri dut, mikrorezazio motak. Hemen izan detena, perretxikoakin, eta adibidez termiteroa da. Termitak ere kultibatzen dute onddo batzuk, behekin daudela behekin bizi diela, eta behen artean, elikagaiak pasatzen dira, harmonian bizi dira, eta gero horrelako perretxiko motak garatzen ditu onddoak, bale? Justo ez du matatzen den termiterotik, hori hemen ez da ikusten, baina beste kontinentetan eta bale. Hau beste kolonizazio garrantzitsuenetako da gau dela likenizazioa, bale? Hau normalian da oso entzin da ere, esaten duten ez ere, alga nola hemen hiru bizidun dauden bizitzen batera, zianobakterio bat, alga bat eta onddoak, eta esaten duten ez, dela milioika urte, algak bilatu zuten onddo bat, daiekin bizitzeko, elkar, eta gero kolonizatu zuten, demos. Eta hemen jarri beste adibide bat, okilan kasu bat. Da simbiosi bat ere, simbiosi mota bat. Okiak egurra biguina topatzen du, horrelako onddoen laguntzaz. Horrelako onddoak degradatzen ditu zutikako egurrak, orduan okilantzako egurra biguina egoten da, eta okilan erresago zulatzen ditu zulua. Eta onddoak zuloa aprobetxatzen du espora sakabanatzeko. Nahiko tipikoa da, onddo hau. Eta hau gainarben eta egun arrazio. Ikusteko justo zulua eta nola fruitu gorputzan nola aldatzen duen espora botatzeko eta kolonizatu alizateko beste ere mugurio. Hena ez asko sakonduko ez dara eta onddo saportukoak, beste teknika elikaiak eskuratzeko beste teknika garrantzitsuenetakoa. Eta egiten dutena da berriziklatu. Ikirik dagoen egur guztia, landareak edo beste organismoak deskonposatu dute, eta gero berriz materia inorganikoan lurra sartu. Ez organikoan lurra sartu. Eta hau bai, garrantzitsua dela ere bai, ekosistemetako egurra bertan uztea. Espezie asko behar dituzte egurran tamaina konkretuak. Egur txikiak, ertainak, handiak. Hau gola ikusi da, eta baita ere egurran deskonposaketa faseentzako baita ere. Espezie asko behar dituzte egurran fase konkretu batzuk. Behar dute egurran fase gogorra, edo biguina, edo oso pasata, apena modukoa. Orduan, hau ikusi da, dela urte asko, garrantzia dakala eta tamaina baita ere. Ez egurra egotea, sin más egotea edo egurra mota bateko egotea ekosistemetan. Ez da hori bakarrik da, baita ere, tamaina eta morfologia ere bai egotea barria da baina artean, bai egur handiak, egur txikiak eta bai, Eta, hiru modu daude, pudrizio hiru modu da, deskonposaketa hiru modu dazkate. Hauek normalean pinudan ikusten da, deskonposatzen hemen batez ere basidikotoa sartzen dira jokuan, kardaki espezieetako asko, olako espezietako asko, iten dut horrelako pudrizio bat, dela beixa, pudrizio parda erderaz. Gero, blanka, hauetako asko normalean lignina deskonposatzen da, eta hau asko mikota eta bai masidun mizetoak sartzen dira deskonposatzen eta bai espezie konkretuak. Baina ez lurrian dagoenean. Batez ere gehien bat zutikako zuhaitzetan edo zuhaitzean dagoenean. Eta gero blanda bai lurrian dagoenean. Sartzen dira hori espezie batzuk generalista hauak edo ohiko hauak hori deskonposatzen da egur oso bigut. Eta jarri dut perretxiko mota batzuk. Deskonposatzaileak, bale? Hori garoa da, hau garoa da, hili dagoen garo baten zurtoina, eta hori tifula da, bale? Oso txikia. Hori da gau Erythrus erinaceus, da, poliporazio bat, ez da kardakia, baina antzeko bat, eta dago, pagai bizi baten zurtoinan, bale? Parasitatzen edo batzuetan bertan bizitzen.
Eta hoi enbor txiki batian, ikusten zute ze kopa forma dazkaten, apotezioa ditzen zaiona, eta hau, karneto, ari baten adarrak deskonposatzen. Hau da oso harrakoa, espezia oso harrakoa, ni bakarrik behin ikusi. Eta nirekin ibiltzen dienak, mikologoak ere oso gutxitan da, batzuk dut ikusi. Eta akaten zima oso kuriosoak, egurra markatu, ezurra deskonposatzeko tela, ontsu gutxi ezagutzen dira. Hoi kapazak dienak egiteko. Deskonposatzen dituzte, darrak, bale? Eta gero garrantzia, ez? Baso edu baten garrantzia, esan lehen osan dutena. Ikusten dute variedadea, omerdu egurria, mota askotakoak, morfologia irregularra dazkaten egurrak, zutikakoak, zuaitzarrak, hau da baso edu baten ezaugarrietako bat. Eta horrelako zuaitzak dira oso garrantzitsua. Espezie asko gara dituzte horrelako erikiguniak, horrelako txankurroak, horrelako morfologia bertan dutzeko. Hoi gabe desagertuten dira, bale? Badakigu. Orduan, zaila, ez? Gure ingurutan ikusten dira horrelako zuaitzak. Bino, gero atzetik beste zuaitz gaztiak edo etortzen diren basoak edo, segida bat, ez? Zuaitz gazteen segida bat dazkaten baso, gutxi ikusten dira. Orduan, problematika bat ere badakagu, adibidez oialekun kasuan, ontxo lignikola hoientzako paradisu bat da, bola, entre comillas, ze, egur irregular asko topatzen dagan, mugarratuetan, bino, bestaldetik, zuaitz gazte gutxi datorratzetik. Orduan, hauek urte determinatu badakate eta kargagatik eta ere hautsiten dira. Orduan, problematika bat dago, espezia hauek bertan jarraitzeko, ez? Denak aldi berean hiltzen badia zuek guztiak edo hautsiten badia, ez dago jarraitzeko. Orduan, garrantzitsua da bai, horrelako basoak, bino, ere gaztiak ere egotea segida. Eta parasituak, espezializazioa ere behar dute, parasitatzen duten organismoan inguruan. Eta normalian ontxoa parasitatzen dute landariak, beste ontxo mota batzuk guri ere bai, beste zelulan mota batzuk dazkatenak, gure kasuan ez ditugu ikertzen, gu ikertzen dugu ikusi ez dutenak lurtarrak edo makromizeto, mikromizetoak. Eta, ontxoak eta intsektuak eta landariak, parasitatzen dituzte. Eta, hauek ze garantzia dakate naturan, ere plagak eta izurriteak eta erregulatu iten dituztela, horrelako ontxoak. Orduan, badakate behin paperarek. Eta, hemen jarri dut lau argazki, bertakoak ere. Eta, hau liken bat dago, da espezie bat oso txikia liken bat parasitatzen, taloan, ikusten zuten egitura hortan. Hau pseudoboletus, parasitikus, putz bat parasitatzen, ikusten zuten gero fruitu gorputza bere onduan garatzen ditu. Gero Cordyceps militaris, xixare bat parasitatu du, eta eta dugu lurretik, eta hori ikusten da, fruitu gorputza atatzen zaio barrutik. Hori ere hemengua da, eta gero, hori beste hori mota bat, platano faltsuan ostua parasitatzen. Eta, non ze ekosistema topatzen ditugu gure lurraldetan? Adibidez, habitat garrantzitsutakoa da, dunetako onddoak, jarriekin urritzako biotopoa adibidez. Eta, ikusteko pixkat, jarrien espezia batzuk, ikusten zute ze eremuak, ze fragila den lurra, ez dela lurra, ez dela area eta, gintzidun karnotokin eta toskolekin eta ikusten zute hor bertako landareekin ere asoziazioan bizidia, ontxo hauek, horietako bat jarri eta ikusteko beste bat. Menzumaiko duna santiokoa jarri. Dela beste habitat bat babestua da ona. Eta beste habitat bat dakaguna dela larreak. Gaur egun asko jetxi dela, eta bertako biodibertsitatea baita ere,
Eta hauetako asko gero azalduko dizuet, baina daude, arriskuan, bale? Salatzeko arriskuan gure gure habitat hauetatik, bale? Hauetako bat da, dago batez ere arriskuan, hauten sartu dugu, ondino mehatxatu moduan. Eta bero hau beste bat, ikusten dute kolorade formakin. Hau batez ere baita ikusten da betariko arratoian, San Antonen, eta hori ere zerrenda gorrian dago espezietako bat. Hemen jarriet, artea, hemen ez da gutxi izan, daude pontio batzuk ere bertan ziren. Orduan ikusten zute ere bai selektiboa diren, behar dute bere habitata. Habitata hau desartzen badira, beraiek ere badekoaz. Orduan batzuk daude, diela, aldatzen dutenako generalistagoa dienak, habitat asko partekatzen dutenak, baina beste asko ez behar dituzte, justo habitatu dut. Eta hor putzan jarriet, eta hor beste Ibero-Urdina familiko espezietako bat. Ikusten dute putza, ursula gorri bat, eta otidea. Otidea izena deotiz, belarrian dator, izena hortik ikusten dute belarrian forma puko hori betzela. Hemen artadi bat jarri dut ere, ez ere artadi atlantikoa, lekzinun batekin, hau da boletus bat izango batzen dutela, baina beste genero bat, nahiko gertutasuna dakana boletus generotik, baina ikusten dute diferentzia, beste modu batekoa, oso tipikoa artadian. Eta hau amanita bat, amanita txuri bat, baita ere artadian tokatzen duena, mobilea, ikusten dut txurila, amanita izateko eraztuna ez zaio ikusten, ze askok ere galduten dute eraztuna, baina ikusten dute, amanita ez aurretako bat, ikusten dute golbo hori, arrauntzoi, perretxua garatzen dut okitik, normalian amaniteko lekutzen dut markatua eta eraztuna. Hau igorra foruzua da, ematen dut ursula bat dela, Ibero-Urdina bat izango batzen bezala, ere morfologengatik bino ez da Ibero-Urdina. Bino, antzeko tasuna dakatu horretik jarri zioten ursula, perena nintzen, bale? Eta errekako eta ibai inguretako habitatak ere, gutxi dazkagu gure zonan, hango zona batez ere, hemen ere, badaude, baina gutxi. Eta, badaude adibidez, las colmenillas ditzen dira, horako perretxikoak, eta horako habitatetan bai altzadiak, lizarrak, eta horako zuetzak behar dituzte, baita ere. Altza ikusten zute, hau espezie bat justo konkretua altzana, nahiko arrakua, gutxitan ikusten dena, eta ikusten zute boroa dazka, boletus bat antzekoa, eta behikutzean oksidatuten da urdina, pirodon, ikusten zute. Ikusten zute, hau ez azka ez da txapela ez da oina, erresupinatua, hori behar du bakarrikan, eta beste kortiziazio bat, atatzen den ere bai inporta. Gero, lizarran, horrelako espezie deskonposatzaileak ere dauten dira, aldetzuetzak, disko baten formakin, lupakin ikusten dira, eta espreski, lizarrako espezietako bat, Eta hau da, niskalo familiako espezie bat, ikusten dute esnia, ez dakit ikusten den ondo, esnia ukitzen du grisa kolore duna, eta urritzan agatzen da espezie bat. Nio da Lactarius bat, hortik etortzen jo izena. De latex, botatzen du lako latex. Mozteakoan botatzen du esnea, esne moduko hori. Hemen aritza, bertako aritza gutxi dazkagula, baina espezie tipiko bat beti topatzen da, bertako aritzan. Fistulina hepatika eta ematen du mermela bat dakala gainetik beti. Dakagola beti ikusten batzu noizbait enbor batean hor sartua gorria kolore duna, perretxiko bat seguruna beha dela. Beti hola fantakin, mermela moduan. Hau boletuz antzeko bat, suiuz bada, suieluz,
Eta hori ikusten zute, ze kolore azkan ere, hau aritzeko espezietako bat, boletusa, poroak etortzen dituzte, poro txiki batzuk, eta urdin duten dira batzuk, boletuz batzuk. Eta, jagaiak, beste habitatu bat. Hau da deskonpotzaile bat, oso polita, Micena renati, eta, olako erramutan fruktifikatzen du beti, eta ikusten zute hanka hori-horila, Micena normalian generuak edukitzen du horria txuri-txuriak, beti, normalian gehiena. Eta, hori da ezaborretakoak, eta ere kolore asko eta pagadin mugarratu hau estetako bat. Lehen osan enten bezala ez da espezioi, baina, oso antzeko bat. Eta, hau beste bat, seguruna askok ezagutuko zutela, urretxa ere izen ez ere ezagutzen da, eta, hau jangarri oso bat, bere urdinetako bat, eta Ciano Santa. Normalian, hemen berdiago ikusten da, baina normal ere moreago, kolore moreak ikusten ditu, hemen boletuz bat, hau batez ere udaberrikoa edo udakoa, hau batatzen da udaberri honetan, eta retikulatuz. Retikulatuz normala esaten zaio, edo jarritzen izena, izan dut retikula asko markatzen dut, oinako retikula, sare modukoa hau, egitura hauek asko markatzen dut, zurtoinak normal, nortik dozte guztela. Eta jarri, beste bi espezieneko komunak ere. Jarri Cantalus palens, hau normalen ez da zibari uzaten xarra hundia, hau da zurtoina, luxiagoakin eta horako ondiagoak, hau da palidogoa, palens, eta ere exutuagoa, hilere ukitzen du, txuriagoa ezaten da, eta ere Cantalus, beste espezie, genero bat oso jangarri ona dena, eta merezu dena baita ere. Eta gero hemen, tripakia ere ezagutzen dena, tripakia. Eta nun bada, ikusteko, hauek ez dira horriak, hau dira pliege moduko batzuk, beti, jendeak horriak esaten zaio baita ere, baina dira pliegeak, ez dira horriak, bale? Eta horren kasuan, ikusten batzute dira, urratzak. Hoi dira, nun generuan zagoretako eta hau ere, jangarritako, ez da hain apreciatu, baina jendeak jaten du baita ere. Ontxo beltza, hau gustatzen nioen habitat bat da, batez ere gaztain honduak, asko gustatzen nioen habitat eta baita ere aritza ere gustatzen da asko. Bertako aritza baita ere gustatzen da, deixente. Ikusteko, imeninoa poruak txiki-txikiak gutzi dituzte. Normalean jangarria diena politusak poro txiki-txikiak eta imenioa esponja modukoi txuria, normalean, txuri-txuria. Eta, kasu batzutan zarra dienean perretxikoak da, pero poroi bilakatzea pixka berdia eta pixka duzpetzen da honean, horako pororiak izatik. Hemen urkiako deskomposatzaile bat, oso tipikoa urkian beti, horako espezietako bat. Eta, pixkat, hau oso tipikoa, zagutuko zute, pelikula askotakoa da hola. Buskaria, hau urkian topatzen da, ez urkian bakarri, habitat deixentetan. Eta, esplikatuko. Hau itxusan dago beste bat, oreja de burro ezagutzen dena, de Judas. Hau, japonesek espezie medizinal bat bezala dakate tradizionalki eta erabiltzen dute hemen, ez da normalen jendeak ez dut biltzen jateko. Baina itxusan asko, Eta oreja de Judas, buelta ematen bai dute beti belarri baten tamaina eta morfologia dute, belarri batzen. Hemen ikusten zute, anoderma bat, kardaki moduko bat, resinazio oso tipikoa baita ere. Hau kardakiakin konparatzen badugu, normalian kardakia da grisagoa izaten da, eta hau normalian naranjagoa o marroia izaten da, ganodermak. Bestia da fumez, hau ganoderma. Eta horra manita bat, ikusten dut da manita. Eraztunakin beti, honi arrautza zaio asko markatzen, arrautza gutxi ukitzen duenez, eta makulak beti. Makula dela arrautza horren restoak, pegatuak. Noratzen denien txapela eta ikusteko, estelsa bat, aritz amerikana.
Bueno, gaztainetako beste bat. Ez txikia, deskomposatzen gaztainan, azala hori ez, piportak. Eta, hori ere behar dela, eta ondjoa daudela deskomposatzen denak, holako elektronika. Nago zartzen pixka eta habitatak, eta ze diversitatea gagun gure eremutan, eta ikusteko niskaloen tankerakoak, ez da deliciosuz, beti kolor, baina ikusteko da lantarius bat. Mozten denean, latex hori nintzen espezitako bat. Ikusteko ze morfologia dauden ere, mendikan, ze egiturak, zar modukoak, hau dela jangarria, adibidez, piñoi izeietan topatzen da, piñoditan ere, Douglas izeiak ere, badakate bere diversitatea, hemen lepiotak, goatzen, tortzen burura, lanperna moduko batzuk, lanperna minio tankerakoak dira. Ikusten zute hori atirratu horrekin, txapela, minio, beste genero batako. Eta hola liste batzuk esplikatzeko eta, zelan inditugun eta, jarri eta debiretako bat, espezie txiki bat bizi dena zuaitza ametzen azalan, topatu gure bide batek, eta hor espezie berri bada zintzerako, eta pasain urtean deskribatu zuten. Mino, espezie honek behar ditu amezti oso zarrak. Eta orduan, gutxi dazkagun, bai Iberiar penintsulan eta hemen ia zer, sartu dute zerrenda gorrian ere. Espezie hau, baino, ere deskribatu da zintzerako, eta espezie bat nahiko kuriosoa eta himenotxa eta ametzi, ametza, pixat euskeraz jarri dio izena, baita ere, omenez eta ikusteko. Beste kide batek, ikusteko ze espezie dauden hau topatu zen, akazietako nola eremuak, mosaiak eta desberdintzeko estakak eta horietako egur landu batean topatu zen hau. Eta, ez genik egun zen, eta hola, beste aleman batekin jarri kontaktuan, eta azkenian berria zen, eta bilagunan topatu zen, uste zute, zenbanen urtzen duen, 0,25 milimetro, eta izena jarri zaio Iberika. Genero bat oso txikia gaur egun, ez da asko ezagutzen, eta hemen genero honetan espezietako, genero hau ezen ezagutzen hemen, Iberiar penintsulan, eta bakarra da, hau, eta Iberika jarri. Eta indako lanak esplikatzeko pixkat, orokorrian, horren dela 2 urte Gipuzkoako Diputazio Foralak egin nuen ikerketa bat, onddo exotiko baten inguruan, Aulasia Claudopus, ikusten zutenen. Eta onddo bat oain dela 6 urte doi ikusten geroz eta gehiago, gure ekosistemetan basotan. Eta ikusten zuten, ze egitura dazkan, erlauntzan zuloan tankerako inbeni badaka, zulo horiekin, eta oso erakargarria da, kolore oso bizila, naranja. Eta, berak egin zelan nindun, gehien bat populazio ikusi, Gipuzkoan mailan nindun lan, ze populazioa zekan ikertu, datatu, eta gero, ikusi baita ere, espezie, esaten genuen espezie hori zen, ADN analizian bitartez, eta gero pixkat, baita ere klima aldaketakin ikusi erlazioa auki dezaken, ez orduan, oain pixkat esplikatu behar. Espezie hau, Aulasia hau, esaten dutenez, 2 variante daude, bat etortzen dena Hego Amerikatik eta beste Asiatik, guk hemen dakaguna barietate hau etorri da Asiatik, sartu zen Afrikako eremua eta Afrikatik pasatzen Italiara. Eta 2000an Italian zitatu zuten, Europako lehenengo zita, eta bigarren zita Errenteri aurkitu zuten, gure mikologutako bat, Aritz Amerikaran. Eta geroztik, Asturiasen horrengua, eta gero junda pixkat sakabanatzen. Eta ikusteko. Hau da, urdina da gure pixkat variantia, hemen Latinoamerika,
hoi da, Asiatik eta gero pasazan areaka. Hoi, ikusi dugu, nik ere ikusi leheno beste izen bat ezagutzen zen espezie hau, eta azkeneko 2022an ikusi dugu, esaten zuten espezie ez zela, ez zegoela ondo. Orduan, ikertuta eta hola, hartu nuen txinoen materiala, eta, bitartez, ondo garatu zian esaten duten espezia dela. Europako fabuleska kaluzera deitzen zen hori, ez zen ala, eta, nerekin biltzen den mikologo batek ere, beak ere ikertu zuen, eta esaten zuen Claudopus zela, eta orduan nik ere, lanontako ere datatu nuen, ikusi nuen, eta denak eguneko 97 ematen du dela Claudopus. Txinoko material horrekin kointziditzen duna, eta Europan espezia dukakagula, ez kaluzena. Ze daude 4 espezie bueltaka, orduan, Europakoa eta Gurezonakoa Claudopus. Hori ere kontuan hartu duen, eta nun bizi dago, ze ekosistema gustatzen zaie. Gustatzen zaie espezie batez ere, klima tropikalak bastante gustatzen zaizkio. Orduan hemen jarri tropikotako jan bat den argazkia ikusteko, eta subtropikotako, ez zain tropikala, esan ditzuagoa da, horako klimatako ekosistemak ikusteko. Eta gero hemen, azkenik Euskal Herriko oian izango zena eta dazkaguna, ere mugatzituan, nahiko tropikala, eta batez ere, argazki hau da jaizkibelekoa. Ikusteko zehantzekotasuna dakaten ere, eta asko gustatzen dio batez ere, erreka bat zera, kolako errekak, ezetasun asko da ematen errekak. Eta nun topatu nuen ditu populazioan bienak, bi eremu hauetan dela jaizkibeleko mendien. Jaizkibeleko erreketan eta horrelako egurrietan, enborretan, batez ere gaztaino onduan, pila bat. Gaztaina gauzatzen jo, gaztaino ondua, pila bat. Da espezie bat, deskonposatzailea. Eta txikia baita ere ikusi zutenez. Eta esan duten bezala, 2008an sartu zen, sarrera ukizun, 2 habitat zezkan, 2007 eta 2019 3 udalerritan topatu zen, 4 habitatetan. Eta, 2020 eta 2024 bitartean, beste 9 udalerritan topatu dugu. Eta, gehien bat ikusten zute, kostako influenzia gustatzen zaio. Batez ere itxasonduko ekosistema horiek. Eta gero, bizita initu Alkizan, ja pixkat erdialdera, Alkizan eta Asteaso. Eta, hondik anezakegu, erdialdea honena ditxetzaken. Ez dugu zitatu, así que ikusiko da nola evoluzionatzen duen, baina ematen duenez, dela gehiago itxasaldekoa. Eta, hau jarri nun pixat ikusteko, normalen espezie exotiko batek ikitzen ditu 3 prozesu. Kolonizatzeko izaten ditu 3 prozesu. Normalen esaten da sarrera, handikan individuo gaztea daudenean eta populazio txikia dakanean. Gero naturalizazio prozesu bat, populazio ertainak gartu dituenean, eta gero normalen inbaditzaile prozesua izaten da populazio nahiko handiak geroz eta gehiago sakabanatu dituenean erreztasun batekin eskualde guztitik edo habitat gehiago. Orduan, pixkat bai ikusi denez, zitazioen batik eta erreztasun batikan bai ukidura prozesu hori. Eta bai 2020-2024 lagun, igual badukala eta ikusi dela inbaditzailea dela. Orduan, hor jarri dut ze habitatetan bizi da. Euskal Herrian 20 habitat desberdinetan bizi da. Eta, 23 eta 24 urte bitartean, 5 sustratu aloktono berrikan topatu zen, lehenengo bat izpilu dian, ze gustatzen jo gehiago gusto zabalak, espezione. Eta, denera 7 habitat aloktono, amairu habitat autoktonotan. Gehien ikusten dute jaizkibela, gaur egun topatu duguna, handikan lan gehien berda, eta gero, hori da, pilu ditan eta horietan. Pero nahiko ikusten dute ze erreztasuna dakan, habitat guztietara. Eta, gero klima aldaketakin eta topatu nintuen datuekin eta igeldoko behatoki meteorologikoko datu historikoekin, nire konparaketa batzuk, mendiko lagiketekin ere eta bertako estazio meteorologikoekin ere eta nituen datu media batzuk, eta bai ikusi nula izan zen klimakin posible dula eduki
erlazio bat. Ze, bueno, 2008 urtean, temperatura urteko bat azosteko 14,5 gradutan aurkitzen zen. 89 eta 2008 bitartean batatzen bestekoa berdin mantentzen zen. Baina gero bai ikusten dela, 2019 eta 24 bitartean ja erdi gradu erdi egozen, osea, ja 15,2 mantentzen dela gaur egun. Orduan, bertako datuakin ere, egia lan gehiago egin dela, baina bai, badakala erlazio bat kolonizatutako urtiekin. Bai, ematen dula, dakala erlazio bat, batez ere ni mendian topatu nuneko erragoekin, ze gehiena fortifikatzen zuen temperaturetan, normalia egoten zen 15 gradutan. Jartzen zen ondo fortifikatzen. Hortik kanbera, batzutan bai, baina gehiago gustatzen zitzaion. Orduan bai, ematen dula, dakala erlazio bat hor. Igual urte horietan gehiago gustatu zitzaion, igual bertan zeon, auskalo, eta gero junda, da igual temperaturakin gero zetari, erraztasuna aurkitzen. Baina, horiak dikan, lan gehiago inberda eta konparaketak atea. Eta, bueno, azkar batian hau azkeneko lana, indako ere klima aldaketakin eta espezie sentikorrekin ere indako lan bat, pasaren urtean. Eta, bueno, hau naturklimakin ateatako lizitazio bat egin genuen lan, eta gehien bada jarraipen bat iteko espezie sentikorrekin, Euskadi mailen inden lan bada, nire kaso Lontxokin, Arantzadiko beste departamentukoek saiek beste taxoiekin, denak gaude bertan, eta ze hartu dugu kontuan, nik hartu dugu kontuan batez ere espezie sentikorrak selekzionatzen, eta batez ere izatea espezieak kliman aldaketa gehien kaltea gehien pairatu dezaketen espeziak izatea, edo sentikorrera. Eta batzuk sentikorrak prioritari modan, eta beste batzuk ezen prioritarioak, igual luzera, ere, klimak ere kalte egin dezaketen espeziak ere izatea ere bai prokuratu naiz, edo kontuan izan dut, horako espeziak sartzea duen. Hortako sentikorrenak, eta gero hartu kontuan klima peletakoak, mediterraneoetakoak eta biklimetako espeziak eukitzea. Gero, beste aldetikan, mendian espezie identifikatzeko errexak dien espeziak izatea ere bai kontuan izan dut, espezie komplikatu bat badia eta ez ditugunak erraza ezagutzen, lan hau egiteko oso zaila izango zen, eta oso bat espeziak ontsuekin lan egitea, horietaka bere komplikazioa, frutu gorputzak asko beste espeziak behin artean asko antzekotasuna handia dakate, eta orduan mikroskopia behar dugu, eta orduan asko kostatzen da, orduan netena da espezia errazak izatea. Eta gero, komposizio trofikoa eukitzea hiruak, mikorriza saprotrofoa eta bizkartia. Prioritarioak izan detena oso sentikorrak, erregistro gutxi dazkaguna Euskadi mailan, eta bestia klima ezen prioritarioa, baina bai kaltetuak izan daitezken espezia. Erregistroa eta populazioak nahiko osatu bat dazkarta. Eta ze ere mutan indelan, Atlantiarra, kostako eremu habitatek dira, hori aleku hartu kontuan, bainarro eta gero mindi erreka pagoetan. Oso ezea delako eta bertako espezie prioritario bat hor bizi delako. Eta, beste berdin, kriteri berdin. Eta gero hartu beste eremu bat, hau Arabako eremua bi estazio dira, eta hartu kontuan Altube, Arabako baso bat, hor nazten dena Kerkur, Rour, Pirinaica eta zeakin, pagadiakin, hor, la transizio moduko bat mediterranear eremura, hori interesantia dela, ere ikusteko aldaketak, klimakin eta espeziekin, eta gero munain hori daudela, Kerkur, Rour, aritz, bertako aritzak oso zaharrak, azkan eremu bat oso garrantzia dago espezie bat desagertzeko zorian, hor bizi dena enbor hortan, eta hori hartu ere kontua. Eta gero mediterraneora, beste estazio bat, jarraipenak iteko, Kerkusiles, hartza dira, mediterranean hori ere hartu kontua. Azkenean hau edia, ikusteko kliman aldaketa eta espezioen distribuzioa ikusteko, hori hartu kontua. Atlantiar
zona nola ze jarrera, ze fruktifikazio eduki dezaketen espeziak edo ze jokaera eduki dezaketen klimakin estazio horretan, Frantxizozkoan ere, nola ze jokaera dakaten ere bertako klimakin, eta hemen berdin, ikusteko aktibazioa, batez ere fruktifikazioen aktibazioa ikusteko, aurreatzen den, atzeatzen den, edo mantentzen den, edo zaldaketa eduki dezaketen. Eta, hau dira espezifikakoa. Tomaten du xixa, kantarelu xixa hori badela, kantarelu ez da kantareluz bat, baina oso bere busu errango nuke, beste generola bada, kantareluz, zita oso gutxi Euskal Herrian, prioritaren moduan hartu dut. Hau, portinarius bat ez dutela inoiz ikusi nire bizitzan, nire ibiak bai, baina oso arraroa, hau Europako ekosistema iparreko baso ekosistemetan bizi da, gustatzen jo gehien bat, bestea baita ere distribuzioi daka, eta gure eremuak badia justo hegoaldenak, Europako hegoalde eremuak, eta badia justo muga hori edukaera hori, ez? Eta hau da, esan duten espezia, pasen urten topatu dugula, dela prioritario bat, eta bizi da arizti zartzar hori enborretan, eta hau da desagertzeko zorian dakagu. Ez dago hain kritiko, baina bai en peligro esan dute, eta gero, likenak ere hartu dikontuan. Hau da rekasorea bidez, eta hau da indikatzaile bat, baso heldu baten indikatzailea rekasorea bidez, beti behar ditu zuhaitz oso zarrak, nahiko zarrak, eta hor beti enborra, indikatzailea aparta, eta bai ere sendikorra, beti eremu ezeetan, eta beti kostako eremua gasko gustatzen zaizkio, nahiz eta, bere populazioa ez izan oso txikia, baina, indikatzailea da. Eta hau, sartu beste liken bat, prioritarioa dela, eta hau mindi errekan dago, eremu bat oso bestea, eta ikusteko nolakoa den, eta hau bai daudela, 6 erregistro, baina populazioak ezagutzen dira Euskal Herri, 2 eta gehienak Gipuzkoan. Hernani eta beste bilak Aian dira, Agoetan bilak. Eta enborra, hiri dagoen enborra, baina ere zabalak gustatzen dizkin, eta beti ez perso handiko eremuak. Eta zein da ontsuan egoera, bukatzen juteko. Dunetako egoera, duna daude desagertzen, duna asko daude kaltetuak, bai itxasono iloerangatikan, urmaian iloerangatikan, eta bai bataz ere erosioa eta bai edifikazioan inguruan ere habitat bat ere arriskuan dagoena, eta bertako ontsuak baita ere. Eta, bero zelaiak, beste puntu bat, Europa mailan oso estua daudena, eta kritiko dauden ontsu gehienak dira larretakoak. Ez da dunetan batzuko, baina kritiko gehienak eta ebaluatu dien gehienak Europa mailan dira larretakoak. Eta, gero, ez esplikatzen pixkat, esan dutelako, eta hildako gurra beste puntu bat, esan dutena, garrantzitsua eta behar dutenak, espezie asko, variedade egotia, gure eremutan. Eta beste bada, klima aldaketa. Ez dakiguna gaur egun, horregatik nahi behar bai horrelako lanak egiten, baina bai gana ikusten, temperatura aldatzen nahi dela, prezipitazioa baita ere, baina baita ere fruktifikazioa. Geroz eta udazkena, geroz eta gehiago, udazkeneko fruktifikazioa geroz eta gehiago ediatzeatzen, eta batez ere azaroan edo, eta baina baitzen duguna dela motzagoak garaiak. Fruktifikazio periodua dela motzagoa askotan, azkeneko urtetan. Eta bere bai aleen kopurua, berretxugun kopurua ere baita ere asko jetxera. Azkeneko 10 urtetan edola, bastante. Orduan asko kostatzen dugu espezia topatzen. Orduan, ikusteko, 3 puntu jartzen dira puntuan. Bat da, landarean aldaketa, batez ere pagadiak eta ekosistema epeletako, gure ekosistema baso epeletako landarea aldatzen baldin bada horiek, esan dela, ikertzaileako bere esaten horren aldaketa emango dela, luzera. Hauen aldaketak bertako komunitate publikoari bai arriskuan eduki dezakegu.
Eta gero, bertako espeziak desplazatu ingo zian, eta gero peruzera, itxas mailan iloera bai, bertako dunetako desagertze horrekin ere, bertako espeziak baresuan. Hoi dia 3 puntuak onkioen inguruan, ze gora bakaten edo arriskuan daude. Hau da jarri eredu bat, behaiek, ze estrategiak ze nola evoluzionatzen dien aldaketen inguruan, estres hidriko baten inguruan, ura falta eukitzen dutenetan adibidez. Horrelako perretxukoa garatzen dituzte, sekotioides esaten denak. Lehen zena suiuz bat, agarikoide bat, juten da pixkanaka evoluzionatzen sekotioide batean eta azkenean bihurtzen da trufa batean. Bai airea ikusten, ikusi da, eta analiz molekularaken airea ikusten, ibelurdina generoa rusula dena, bai aire datu batzen edo ikusi dituztela espezie asko horrelako morfologia formakin. Ezagutzen dena rizotogona adibidez edo tuber, bai ikuste airela evoluzionatzen espezie asko rusulara horrelako morfologiakin. Lehenago garai batian, historian, ezingo dugula ez da imaginatu, ibelurdin bat horrelako familia batian, horrelako morfologiako zitzak zitazkenik, horrelako morfologia eta familia organizia. Orduan ikusteko nolare bai eremu lehorretara moldatzen, ikusteko hau dira. Ezaugarri batzuk, eredu batzuk hori dutena, sekotioidenak nola evoluzionatu duten. Azkenean aurriak desagertuten dira eta holako kamarak bilakatzen dira. Bertan ezetasuna mantentzeko. Hau da adibidetako bat. Hau da kazo bat, kupuloide, bertan espora, eta bilakatzen da holako laberinto forma batean, hemen kamara dago eta azkenean trufa batean bilakatzen da. Ja, itxilla, ikusten zute, itxilla. Horako kamarak, azkenean. Hau da ikerlari asko ikusten nahi dien fenomenetako bat, eta trufa baten eta hauetako asko azkenean ze evoluziorako edo espora sakabanatzeko botatzeko ze teknikak dazkate horako espezie asko, trufa asko, azkate behar dituzte basurdien laguntza, arratoien laguntza eta horako animalien laguntza. Ze asko dute hormona mota batzuk usaikiniko karakteristiko batzukin erakarte dituzten horako animaliak eta hori da gehien teknika behaiek animaliak ateratzeko lurretik eta onduak daudenean espora bezu. Zerrenda gorriak, esan detena, batzuk kritiko daude. Zerrenda gorriak lan egin da Euskal Herrian, 2007an nintzen lan bat, bino, zerrenda orientatiboak. Etzen gaur egun, eta daki egunez, ez dira ezagutzen zerrenda gorri ofizial, ezagutzen zerrenda gorri ofizialika. Ez da Europa mailan, bale? Eta Euskal Herrian nintzen, 2007 espezie, Kantabriako eremu batzuk kontuan hartu ziren, bino, zerrenda orientatibo bat ikusteko. Eta 75 espezie sartu ziren, kritiko moduan, gaur egun ez dela gara, hauetako batzuk dira, bino, gaur egun oraindik ez dira gauratu guztiak eta batzuk bat. Mundu mailan, IUCN da portal bat, organismo mehatxatuen portal bat da, ebalatzen dituzten abeien egoerak, eta ikusteko ondioak noiz sartu ziren ebalatzen, eta noiztik sartu ziren zerrenda gorri hau. 2013, 2014 espezie, 2022an 500 2024an 800 espezie balatu ziren, Europa mailan, eta 2025an 1000 eta pixkanaka bat zibino oso poliki. Azkerian, esan den bezala ez, beste taxoi gehiago ikertu dira, interesa gehiago dutenak, errezitagoak eritzen ikertzen historian zehar, hauek pasadatu dira desapure, kabian gehiago eta hau da gure egoera gaur egun eta pasaren urtean aurten publikatuko duguna, seguruna, sortu dugu Atlas y Libro Rojo de los hongos de España eta Portugal.
Iberia Penintsula mailan. Hor gaude mikologo batzuk, 4 euskaldun, gero beste batzuk, Madrileko batzuk, Huescako batzuk eta portugues batzuk. Eta, ze izan da, zer da honen helburua? Sartzea espezie asko ebalatu, berreun espezie ebalatzeko esperuan gaude eta 50 espezie ebalatu ditugu guain. Eta, lehenengo tomontan 50 publikatu ditugu, gehienak, Europa mailan kritiko dauden espezieak kontuan hartu ditugu 50 horietan eta gehienak nahiko kritiko bat dira. Hauetako gehienak dira larretakoak, eta hauen gehiengoa batez ere larretakoak Iberia Penintsula mailan ikusten gehienak dira euskaldunak, bertakoak. Logika da, ez bakarrik hemen, bai Asturiasen ere hor daude, habitat importanteak, larre importanteak eta bada iparraldeko ekosistemak, daudelako mehatxatuagoak eta bertako espeziak eta zitak ere gehienak hemen guak dira eta bertan Euskal Herrian 10 espezie kritiko. Eta gehienak asko Getariako uhartean ere topatu ditugu. Dela uhartea diversitatearen aldetik nahiko egunen batean ari baldin batzute buelta bat eman eta nahiko interesantea eta hor topatzen dira batzuk topatu ditugu. Orduan, nola ebaluatu ditugu? Iluzenen ebaluatekan arabera. Europa mailan ebaluatu dituzte kriterio batzun arabera, gu berdin dugu, horretzako. Eta, hemen jarri ditut batzuk, ikusteko. Larretako makrometo batzuk dira, batzokoaren jutik usteko, hemen, morfologia katen, oso koloritsuak izaten dira, espezie hauek, gare batean Hygrophorus, Hygrophile bezala ezagutzen ziren, hor egun aldatu da, izenekin ere ikusten ere nola egin aldatzen, eta hor jarri mapa da ikusteko. Hoi edean, 1975 urtetik, gaur egun arte espezionen erregistro guztiak, hoi edia. Punto berdez ikusten dituzela. Hoi da distribuzioa, Iberia Penintsula mailan. Hau besteetako bat. Hau gurekin iruditzen zen mikologo zahar batena argazkia da, Jose Luis, Arauztarra, eta, esate dizuet argazki oso gutxi daudez, dia espezie oso gutxi da ikusten. Eta hori ikusten dute, txumiz daudena dia, seguruna, desagertu diren populazioak. Balatu dira hola, hau da bere distribuzioa. Eta bukatzen juteko ja, ondjoen irautza genetikoa baita ere bai, dakaguna, eta ze pasatzea gure bai, lan honetan, ebalatu dugula espezie bat, baina konturatu behar da, eta konturatu dira, espezie batetik, igual 4 espezie diferente existitzen dira. Ezagutzen zena blok sami hori, gure eremuan, ez dago Iberia Penintsulan, ez dagoela espezie gure Iberia Penintsulan, eta dagoela beste espezie batzuk, Madidun, Artromadidun, eta orduan, ikusteko ere bai, genetika molekularrak eta, ere aurreratasun importantia dela ari digula egiten, eta, aidelatzen ere espezie asko eta genero asko, gaur egun ja, boletuz ezagutzen ziren espezie asko, boletuzetik ere aldatu dira rurro boletuz, kalo boletuz, ere da beste mundu bat. Ikusi berko dena ondore bai, hori ere ez da inerreza eta ere dituzten lan batzu oso zabalak eta izena jartzetikan eta medallita jartzetikan eta ez da ere zagoela ez, eta beste mundu bat ikusteko ere bai, gurekin da hona eta ikusteko, ematen duela espezie berdin bat dakagula eta espezie asko dira eta ikusteko ondjoekin lan egitea zaila dela, produktu gorputzen lan egitea oso zaila dela, antzerkutzen ondira dute, eta asko ezin ditugu ez da mikroskopioz identifikatu. Eta bukatzeko, espezie jangarri eta toxikoen inguruan, puntada batzuk ikusteko eta hemen jarri dizuet hiltzaile berdea. Hiltzaile berdea, Maneta Faluides, hemen gare batian zen ezagutzen, baserritar asko, kaso asko bat daude baserritar batzuna familia askotan, baserritar batek bere familia bakoa bildu eta familia guztiak akatu
zuten eta kasuak bat, Hernani aldian, eta bueno, Arrasaten, eta ikusteko lehen zela ezagutzen, baina lehen esaten zen berdia den perretxikoa, mesez, ez hartu, eta eraztuna dakana, ez. Eta bueno, hau da hiltzaietako bat, gure eremuan, eta ikusteko amanita bat, eraztuna, arrautza, eta nahiko lixo, uniformia, koloria, eta berdia, grisa, otxubila, aldatzen du asko kolorez. Orduan, perretxikoakin kontuz izan, denboran arabera eta urian eta kliman arabera kolorez ere asko aldatzen dira. Orduan, beti duda bat ematzute gutxi, hori azteko. Bino beti, esaten dena eta gomendatzeguna da, perretxo guztia lurretik biltzea. Ze askok zein dute eta kasu asko intoxikazioa gertatu da honengatikan, mozteagatikan, hanka mozteagatikan eta arrautza lurrazpien gazetikan. Arrautza ez ikusi, moztu du zurtoina eta eraman du etxea, eraztunik gabe, ustez iberurina bat zela. Orduan, amanita bat izan eramaten. Orduan kontuan izan, beti perretxiko guztia atea berdela, bale? Ateatzea. Hoi da, identifikatzeko esaten dugu, eskatzen duguna, bale? Garrantzia dakana, ikusteko, bi espezie. Kaso intoxikazioak, kasutako bat, hau da, iberurdina, jangarri apreziatua, rosula birestez, ikusteko horriak aragitsua, zurtoina hanka ez da oso zilindriko azkaluzia, oso aragitsua da, motza, ez azka erazturik, ez da arrutzik. Orduan, kolorea baita ere ikusteko, ez da uniformea, makulak bezala dazka, beti hor zati txikitan mozten da kolorea, ez da iniz uniformea, hori ikusteko diferentziak, garrantzia da. Inoiz, rosulak ez dukiko inoiz eraztuna, ez da arrutza, eta manitak bat. Eta beti kolorea asko aldatzen asko, kontua ditak. Handutzen 2008an kasu bat, 50 urteko gizon batek, juntzen nahiak barrita, eta 7 ale topatu zituen, moztu zituen, etxea juntzen, eta gintzun revuelto bat. Eta revuelto hortan, revueltoa oso ondo usatzen du, revueltoa oso ona da, beti amanita faloidesen oso ondo usatzen du. Zu probatzen badezu amanita faloides, mikologoako egiten dugu, probatu askotan, espezie asko identifikatzeko, eta amanita faloidesen gustua oso ona da, almendra 10 pasai bidez. Oso ondo usatzen du baita ere sukaldatzean. Orduan, behak sukaldatu zituen, etxea juntzen eta gaizki hasitzen juten, eta azkenian hospitalera eman zuten, UCI-ra, eta Iako Nortea galdua, ez dakize, medio koma ez dakize, eta juntzen ere nirekin ibiltzen den bat kasu hauekin, eta gauza zen, zitula utzi ez da basuren ez da erresturik ez da ezer. Orduan, zen gizun bakarrik bizitzen etxean, juntzen nire lagun hau, eta juntzen bere etxeak giltzakin, basura hartu zuen, en plan detektibe, basuratik ateratzen, eta aurkitu zuen, eraztunan zati txiki bat. Juntzen etxea, eta esan zuen, topatzen duten esporaren bat edo, eta sartu zuen mikroskopioan, eta justo eraztunan iskin horrek espora zazkan, eta ikusi zuen, faloid ez dela. Orduan, antidoten antidotua, gaur egun antidotua dago, azkar hartzen baizute ez dizute salbatzea eta gaur egun salbatzea ere bai. Minioin azkenian nola denboa pasa zen, dexente 24 ordu baino pixka gixo pasa zen denboaz, orduan baina trasplante higado inberritzen ziren. Orduan, salbatzen egitena, eta ostra, ezakit nola, zazpi errendarrekin, kontuan egitzeko. Eta, guazen partatzea ikusteko, hemen jarri urretxaren jarri egitena, iberurdinaria, jangarria, baina hemen jarri bat olibazea, eta da, iberurdina bat nahiko handila, baina hanka izaten duna arroz kolorekoa du, lila kolorekoa askotan, eta txapelan erdigunia ukitzen du berde kolorekoa askotan. Orduan, hoi jarri dez, daude kasu asko gutxi inda, edo gutxi fregituta, edo ensaladetan jaten denean, daude kasu asko, intolerantziana, horrako, jende asko, ez duna asko toleratzen gutxi inda, eta kasu asko orduan. Baina ez dugu gomendatzen, pixka, puñeteroa, orduan, horrelako biordinak ikusten bazute, horrelako kolorean,
hanka lila edo eta gero berdia baldin baka eta ondila baldin bada, normalian izango hori bakera, bale? Eta normalian, iberurdina jangarriak edo apreziatunak ez edukitzen horako hanka horako tintekin, kolore tintekin, ez da olivazio kolorekin, bale? Normalian, iberurdinak dena jaten dira, ezik gorrilla dia pikanteak edo gozuak, baina ez dira jaten. Batzuk osatute, erabiltzutela, pikantea emateko eta, normalean ez. Eta, koloria, normale jangarria, koloria ikutzen dute, berdia, moria, grisa, bale? Eta beti gorriak txuri-txuriak, hanka txuri-txuriak, ikusteko, ez dazkatela koloreikan. Eta, hau da gau, beste espezie bat jartzen dizuet, kasu gehien intoxikazio kasu gehien eragiten duen espezie bat gagu hor, entolamasikomatu, mantzurra, ezagutzen dena, eta habitata justo konpartitu dute biak, eta bestia da gagu pagozitza. Arabaldian asko biltzen dute, asko jaten dute, espezie hau, pagaian aldatzen da, hau ere ikusten da pagaian, garrian baita ere hor onduan, bino habitat igualen, eta epoka igualen ere ikusten da, askotan, orduan. Ondo diferentziatzeko, askotan zaila da, kontuan ekuitzeko zuen. Diferentziatzeko, pagozitzak ekutzen ditu horriek dekurrentiak. Dekurrentia esan nahi du txapeletik, oinaraino juten zaio horre guztiak. Justo elkartu den da oinakin. Bino matzurran kasuan ikusten zuten, horria bukatzen da justo oinan hasieran, ez zaio geizten. Hoi da, diferentziatzeko ezagurri on bat, bale? Eta gero beste kasua da koloria, horrien koloria. Horrien koloria normalean matzurrak arroxa edukitzen ditu, entoloma bat delako, eta horren kasuan normalean, beixa txurilla. Eta hau usaila baita ere, usaila normalean hau frutatuagoa izaten du, leka freskoa dela, eta hau normalean ikutzen du irin freskoan usaila, irina. Hoi da beste puntu bat, esan dutena, usaila ere bai laguntzen du espezie asko identifikatzen. Eta espezie asko daude usaila askoki. Irina, almen, ezti usaila, eta benetikan, esaten zuten batzuk askotan ekura, eta alako usaiak. Beste espezietako bat, amanita diabilak, amanita muskaria eta cesaria. Amanita jangarri enetako bat. Dago beste bat Andaluzian eta jadutena, hemen ez dela ez dugu topatzen, baina jarriteko hau oso apreziatu da baita ere, oso gutxi ikusten da ere bai. Gustatzen dio asko bertako aritza, espezie hau aritzan asko topatzen da. Hoi generalizago da izaten da, asko zer ikusten da baita ere. Diferentziatzeko, honek arrautza markatu dukitzen du, horrek bulba modukoa edo bulbo modukoa daka, borobila, uste zute, bukaera, eta aragien koloria da oso desberdina da kolorik uste zute, bat daka naranja edo orilla, eta bestiak txuri atizan moduan. Ondo diferentzatzeko, bi espezioak honena da aragien koloria diferentzatzea, bale? Bat txuria eta bestia orilla. Eta txapelare bai, hau naranja edukitzen du, eta horrek orilla. Mino izan partatzen da askotan, goa iziakin edo klima temperatura jetxi edo diotzen denean edo ura asko eman bada diote edo haizeak eman bada dio eta makulak kendu bai izizkio, askotan muskaria naranja bihurtzen da. Orduan, aldizu eraman konfusio horta. Hau ez da toksikoa, bino ez da oso mortala, gehiago da aluzinatzailea, bale? Hau asko egiten dutena da, kutikula gorriak kendu, lehortu eta psikoaktiboa da, eta erriten dute. Bino, gutxi indare bai, hau kalte egiten du, bale? Espeziene, horretekan asko egiten dutena da, hori, erre, bale? Zebarra. Horren, ikusteko, hau apreziatuetako bat, eta zabarretak. Eta ja bukatzen dut, hemen jarri boletus satanaz, da boletus bat urdentzen dena, eta arazo gastrointestinalak ere eragiten dituna, eta egongo zehazte bi egun edola gunean sartuak, espeziene hau jaten manden zuten, eta bertako hoi ere, pasibu, ez dute ez da laktarik bat, posible ez du, igual esaten dute morfologien gatikan eta bine ez. Ez daka, hemen jarri, bi jangarri, bi boletus jangarri, urdintzen dienak, normalean boletusak urdintzen dienak ez ditugu gomendatzen. Hoi jaten dugu jende askok, jan izaten du espezie hori.
Eta, asko zen dute ona dela, bino, kokzio asko mamertzaio, espezie horrek, igual bi orduko kokzioa egola, ez? Orduan, askotan ez duzuz zapori hartzen espezie horrek, ez dut, gomendatzen duna, urintzen dien espeziak ezartzea, hau ere jaten du jendeak, Eta, ikusteko diferentziak, boletusa baino poro onbiagoa dut dituzte, boletus jangatzen baino poro onbiagoa. Eta hauek jarri ditut, ikusteko diferentziak, galanterna batenak, larretan asko ikusten da, basua maita ere, bino, 3 espezie desberdinak dira. Hau da jangarria dena, perretxiko nahiko hundiak egiten dira, 30 zentimetroko tamaina dakaten txapelak eta horrekoak garatzen dituzte. Hau da klorofilun bat, bino da, baita ere bai, txapela handia garatzen dituzte, bino, tonalidadea eta batzuzkan arabia gukitzen du hori koloria. Normalian da oso insipidua da mikatza eta normalian ez da jaten, bino jende asko badago jendea nazuten duen espezioekin. Eta, ondu dira kasu batzuk hor, ez dira kasu asko, ez da oso mortala, bino ondu dira kasu asko hor, eragin dituztenak, kasu intoxikazio batzuk. Eta gehien kontu izan behar den gehiena da lehenengo espezio horrekin, goiko horrekin. Dela jende asko nazten duna, galanternak. Da, perretxiko txikiago bat, inoiz ez ditu desarrollatzen 10 zentimetro baino handiagoa da zerten txapelika. Beti txapelak zentimetro txikiagoa da zerten. Ondu dira kasu asko, aserretara eskoan jode, si beti hartu izan du, eta galanterna, baina habitat igualian atea da, eta bildu duzu oso txikia. Kasu duntan, asko gehiago ditzen, kasu duntan ez, eta baita ere bai honek honeka eraztun bat oso lodila, mugitu zaiona, eta honen kasuan ez. Asko txikiago bat, bai tigre egitura horiek aragilana eta honek egin martzen zezkio, honetan baino. Horren kontuan eukitzeko, galanternak txikiak, inoiz ez bildu, 10 zentimetro baino handiagoa denak, edo 15 zentimetro baino handiagoa denak topatzen behitu zute, orduan bai. Normalean, jane badema zuten noiz baite, txapela bakarren jaten da. Oina da oso fibrotxua, oso gogorra gaina. Horren jende asko egiten du plantxan, eta hola, baina, normalean perretxikoak ondo sukaldatu. Inoiz ez jan gutxi inda eta horako gauzak, moda handu zen eta ez daude komponente asko, ez sukaldatzekin, ez ditugunak toleratzen eta kalte asko dutena, horren kontuan izan. Eta diela, elkargai oso fuertiak, perretxikoak, eta bakoitzai desberdinen eragiten diote, pertsona bakoitzai. Hoi bai ikusi dela, eta jangaria dien espezietan baita ere. Horren kontuan izan, ja bukatzen hau, Usteko jarri beste espezioa, dondu dira kasuak, perretxiko horrekin astu dutenak txixa, adibidez. Bino, hoi ez da inoiz atatzen horretik, atatzen da tokoi batian. Ez da ez dazka plir horiek, da naranjagua eta baita ere bai horriak horik dazka juntogo eta kolore naranja. Eta, ez dira pliegue, horria, hori pliegue, mutabat, hau trompeta forma dakana, hori txapelat borobilagoa, zirkularragoa. Eta hau beste bat, angulas esaten da, de monte baita ere, nahikoan zeko antza dakana kantaren dusekin, jangarria nari bai, baina kasu hortan ez. Eta espezia jangarria beti, normalean gehienak, mikorrizak dira eta lurretik atatzen dira, bale? Naiz eta batzuk egon pleurotus eta egon tokoietan azaleratzen diren, ez dira oso apreziatuak jendia badaude ditzen ditunak eta pleurotusak, baina normalean denak dira lurretik atatzen dira. Eta, Actarius, bale? Actarius, normalean Actariusak esne naranja dakatenak, dia jangarria dienak, eta, esne beixa edo arroxa edo lako kolorea dazkatenak ez dira eskaten, bale? Orduan, eta, eskerrik asko eta... Gula xogin, aprobetxo. Guak gehiagi utzatu nahi, zer gehiago? Beti balditzaiekin, landariekin, animaliekin, dago problema. Ezaten dugu ez dira hona. Hongo kasuan zer? Hongo kasuan zaila da.
gaur egun zaila. Hombre, segun zeon, hauekin adibidez, ez da asko iku. Ez dakigu ze kalte, nolako kaltia, onoainoa ari duguten egiten kalte. Bai ikusi eguna, beste ondjo baten gainean, eta bai ikusi eguna, esan duten espezioi bai topatu gola beste ondjo baten gainean, baina plaga baten moduan ez dugu topatu, ez da keston kaltiak eran ditugunak adibidez. Logoi barretako banda marron eta hori dena horrek bai eragitzitula kaltia. Beste ondjo bada, hori bai ikertuela gehiota. Baina hauekin, handikan asko da lan gutxi dira. Bai ikusi dela honek dakara propiedade antifungikoak, hau, eskola honek, Amerikaren dute lan batu, eta bai posible ditu leuki propiedades antifungikoak, beste ondjoen kontrajuteko. Bino handikan gure ere muan kalte egin dezaken edo, ez oso zaila. Landarekin bai errazagoa dela lan egitea eta aldaketak da. Ikusiko dugu, baina bueno, asko desplazatu dela, bai. Ez da hau bakarra, esuetikoa. Bai, dakagu beste bat, eta lizarran ostoietan atatzen den espezie bat, eta hoi Europako eremu batzutan lizarrai astindura eman diote. Beste ontzi bat, hemen hemen mantendunez lizarrak oso mirakirala edo oso kaltetuak, bada dola beste batzuk baita ere adibidez eukaliptoekin etorri den batzuk ere, lakaria batzuk, bueno, ez da ikusi karteikan ez da zer, así que... Bueno, guk, ezin dugu ikusi ez dara, igual bian bertako komunidade publikoai, pues igual eragin diote karte, bino, gaur egun, oso enarte... Esan duzunekin, guk ez dugu ikusten. Ez, eta, bueno, egia da, inbaditzaile guztiak ez direla, ez dutela arazo berdina eragiten lurralde guztietan, posible dugu espezie bat etorri honean, eta ondo moldatu gure eremura, eta inmo katikak ezen, eta listo, ingo dira beste asko, agresiboagoak eta horako gozak. Orduan, bueno, zaila, horrekin zaila, guen dikak. Zakit, hola galderen bat, gehiago, hangarri galdera, hola, pizka konfliktibo txua eta. Gauta. Perretxikoak batzearen euforia hori nola irakurtzen duzue Arantzadin? Bueno, berez badu kaltean, zenbaterainoko? Kaltea ez da handia biltzeagatik. Ikusi zen ez zela kalte gehi, importantiena ez zen biltzeagatik, edo plastikoan eramateagatik. Gehiena bai ikusi dutela zela erosio, igual eremu batean jende asko pasatzeagatik eta eremu asko erosionatzeagatik hori bai ikusi dela kaltea egiten dela behin. Normalean baso oso zabal batien eta biltzeagatik kalteitea zaila. Ikusi da ez dela besteako. Hombre, egia da hobitu dela eramatea xestu batean, perretxiko bat, burtxan baino, ez da ez da krimen bat. Esango genuke esporak ere jagota ditu, eta bueno, beti hobetu gehi gota kulture, bai ez, baina, bueno, dugu dakigula eta hola, bueno, ez da arazo bat biltzagatik. De hecho, berdu hori, bai ez. Eta hori, bakarrikan geroia nola regulatzen den edo, bai hau beste kontua da. Hemen Gipuzkoan kontrol asko ez da eramaten. Hombre, nik uste zeon berko dela kontrolen bat edo garai momentu edo uneko garai konkretu baten momentu bat igual jarri berko zen. Igual geroz eta proiektu batzu gutxi bat ere edukitzen. Gaur, oain bertan igual hemen digan urte asko eta berriz hobetzen da edo dena delakoa, bino. Bai, igual berko zela momentu periodo batean, lan bat presentatu edo esan ez, ikusi zeo zer, medida batzuk eman edo, igual momentu puntual batzutan kontrolatzen emateko edo, ja behaien igualketa momentua, eta kostatzen nahi baldin baigu perretxua gaukitzea, azkenean ere bai kate bat edo komplikazio bat. Orduan, hori handikan lan inberko dugu eta gutxi, Nafarroan bezala, zeo zer kontrolatu godakatela edo, entre comillas, hemen dago maslain, ez da pesua kiloak 3 kilotan edo egon, kiloa biltzaien kiloak, xestuan dituzu eraman 3 kilo arte. Kontrola
ez da bakarrik perretxikeroekin sartzeko baita, da gehiago jakiteko onddo bat mizelio, ifak, eurak garatzen jarraitzen dauen, naiz eta proiektutik esporak ez da. Eta, karo, hor badago, armillariaren zera ez da izena kilometro karratu dituen. Onddo batek lurrian, gutxi gora beran, eta fruitutik mizelio berriak sortu barik ere, zenbat garatu ahal da. Zaila eratzuna. Horren, batzukin lan egin da, espezie batzukin, no arte... Ez da, mikan olako lanak egiten, eremu batzutan ere india, mizelio batzuk eta zaila. No arte desplazatzen den eta espezie konkretu egin gainea, ez da. Fruituak hartua... Fruitua hartuaren, bai. Fruitua hartuaren, izakik bizun hor dago, zigo jarretik. Fruitua hartzen duzu, zago jarretik. Eta hori mito bat zegoen, moztu edo ateak erantxikoa. Esaten zuten, moztekin mizelioa oxidatu duten zela edo Berdin da orduan. Honena atea, intoxikazioa ez eukitzeko, azteko, duen mino ateatzekin, ondo, ez duzu izakin bizitzen, hor dago bizitzen, hasi gehiago da, erosi bat dago, jaltean inguruan da, egin da berriz toki batetik pasa eta azkenean gaur kapan daude.